Dantza, zergatik egiten dugu dantza? Zertarako balio du dantzak? Dantzak mundu alda dezake? Galdera horiek eta beste batzuk erantzungo ditugu gaur errezeta egiten dugun bitartean. Oso errezeta berezia prestatuko dugu, orain hanka ardo beltzetan. Kaixo lagunak, eguerdion, eta Jesus jauna, ongi etorri. Zer moduz, ondo? Oso ondo. Bueno, hiru galdera bota ditut, azkenengua mundu alda ezake dantzak, ezta? Bai o bai, ezta? Bai, noski. Noski. Bueno, berdini dantza konpainiako presidentia zea, eta zertan ibiltzen zatez erkiza, hau ez da dantza taldea arrunt bat, ezta? Hombre, berdi dantza taldea da, desgaitasuna duten pertsona batzuek dantza egite dute, eta nahiko desberdina da beste konpainia batekin. Ba gaur ingo deuna da, berdini dantza taldia zertan ibiltzen dan ikusi, aldi berian oreina prestatu, zemuz moldatzen zazuk aldian, Jesus? Bueno, pizka gutxi, bueno. Hori ondo da, beno esaten duna ondo ibiltzen dio, orduan ezino bibiliko gea. Adi laguna, saio paregabia datorrek. Bueno, lagunak eta Jesus, garatuko izuet pausuz, nola ibiliko gean, oreina hobiteko garaen, ardo beltzetan. Ados? Ingo deuna da lehen da biziko eta behin, oreina puxketetan moztu, barazkik guztik puxketetan moztu, eta ontzen utziko deu, egun batetik bestea. Bakizu telebistan gero magia egiten deula, eta gero arteako deu onduta dakauna, eta jarraituko deu lanian. Baina, tipula, zanaia, porrua, baratzuria, tomatia, erramua eta ardo beltza, dena oreinakin batea utzi, egun batiti bestea, eta gero zeingo deu, bertatikan oreina errapatu, markatuko deu, markatzen deuna atea, barazkik bota, barazkik ondo erregozi, bertatik atea, bueno, atea ez, hor jaingo deuna da, oreina sartu, arduare bai gehatze zaiguna barroa sartu, urakin estalia eragila, itxiko deu, eltze azkarra, eta gixatzen utziko dugu. Gero ateako dugu, eta iragatziko dugu, txukun jarri, eta honei da nahi lagungarri, ingo diogu, krematxo bat, patata, eta apiogolana. Apiogola da, apiluan sustarra. Eta, iztu nun zaila daka, goxo apiluana. Sustantzia harra daka. Hauekin ingo deuna da, bilak zuritu, laukitxotanin, eta esnetan egosi. Esnetan egosi ostian, ingo dugu atea, birrindu, gurinakin, eta esne gainakin, eta esne hori ez dugu botako. Oso potola belin badago pixkat erabiliko dugu. Baina lehen da biziko eta behin kendungo dugu. Gero berduna jarriko dugu. Hori gata eta piperra puntxuan jarriko dugu, eta izango hori oinarrian jarri, eta oreina gainean, eta dastatu, eta aldi berian dantza pixkat ingo dugu. Inberbada ingo dugu, ez da? Oso ondo. Bueno, esan dakoa, hemen gero markatu bihar dugu, hau hemen txutziko dugu, eta behitu, ni hasiko naiz, oreina eta puskatzen da bertan jartzen, eta azuk adibidez, behitu, hemen, bai, apio bolan sustar hori zuritu, nahazu zuri gailuakin, onahazu labanakin, hemen nahiko zirri borro dakat, egual labanakin hobetu biliko ze, bale? Bilak zuritu, eta esnetan egoziko ditugu, bale? Oso ondo. Bueno, aldi berian mingaina eman berdio, bale? Oso ondo. Bueno, kontatu, zehazki, noiztik antzabete historionekin? Berdini dantzaren proiektu hasi zen oain dela 30 urte. 30 urte, ja, Azkar esaten da, 30 urte. 30 urte, borrokan, lanian, investigatzen, dantzak zer eman dezaken persona gaitasuna daukatenei, bere bizimoa hobetzeko. Orduan, beti desgaitasuna dakaen pertsonekin ibiltzen zeate lanian, bai o bai. Eta dena dia Down syndromena dutenak. Eta nola bururatu zitaizu? Historia bat izan, nire emazteak, Isabel Berdinik, oain da 35 urte horrela, estudiatzen ari zen dantzare izateko eta koreografa izateko Bartzelonan, eta jaio zen bere iloba Aizea. Jaio zen, eta momentu hartan, kriston disgustua edo gauza berri bat izan zen,
sindrome daun izatea hiloba. Orduan, denboraietan desberdinak da gaur egunean baino, gaur gehiago ezagutzen da tema hau. Eta orduan, disgusto, movida bat izan zen familian, eta nire emazteak Isabelek, esan zion bera izpari, ez preokupatzeko dantzari izango zela bera bezala. Eta promesarekin, hasinen, lanian, tope, investigatzen, lan egiten, zertekan hori leku gutxitan egiten da olako tema bat. Lehen da bizia zizan esatizun jendeak, erua zegoela, nola dantzatu, oiek, ze kapazia dauzkaten, eta, bueno, nahiko... Gu asko baino gehiago, gutako asko baino gehiago askotan, ez alda, ala. Bai, gaitasun askae, beste erabatekoak, baino bai. Askotan esaten du, Gaur egun esaten du, danok eukiko berko nula seme bat, desgaitasunakin, jakiteko ze maitagarria dian da ze harradan da zenbat erakuste iguen behaiek, ez da? Hombre, ezagutzen duten jendeak segituan esaten, eta beren gurasoak, beraiek ematen dutena, normalian gure tartean ez dugu horrela ematen eta sentitzen. Oso desberdina da. Ezagutu egin behar da, hortarako... Bai, ezagutu egin behar da, ez da, eukin beharko genuen jakiteko zer da, ez da? Ze hona zure emaztek hartuzun bideo hori, eta nola izan zian lehendabiziko urratzak edo, nola eman zian? Lehendabizi zian hori dela 30 urte, gimnasio baten, Grosen, eta, bueno, lehendabizi 2, 3, 4 personakin, hilobakin ere bai noski, aizeakin, eta bere laguntxoekin, lanian, investigatzen, eta pixkanaka, esaten da bezala, prueba, error, ez da, eta, bueno, bai, ze berria esan da, orduan probatu inbiartzen, ez da? Hori da. Eta, investigatu zerakoan, eta, bueno, pixkanaka, karo, jakimera da, hasi bertzela ez dantzera ikusten baizikan, ezagutu hasi gorputzak, ze gorputzak dena, besoa zituztela, hanka, goina, bulua, aurrera, atzera, gauzo edanak erakutsi izan berregoen. Eta gero, pixkanaka ja, ez dena joan jartzen, lehen da bezire bildurra gendukan, nola erantzuko zuten, eszenario baten, jenien aurrean, eta pixkanaka, tapa, asko aurreatu, kriston esperientzia daukate, konfiantza beraietaz, eta gauzoiek lortu diru. Eta hori dena burutzeko, igual metodo desberdinak edo erabilizian hau erakusteko, edo nola? Bai, orduan ere desarrollatu zuen Isabelek esatuna metodo berdini. Metodo berdini da, metodo, bere metodoa eta dan asmatu? Bai, asmatu edo behintzat zuzendu. Metodoa da, dantzari bakoitzak behar duna landu gara. Denak desberdinak gea. Eta daun sindroma duketenak desberdinak. Orduan, personalizatu da, alegitea. Hori da, lana da, personalitua, ze behar duten, hori sakondu. Eta hori da importantena, bakoitzak behar duen teknikak eta lanak, hori zuinkatu eta landu. Eta hau guztia, Grosen esan dezu, onutzen euketala dantza elkartia? Bai, hori hasi ginen gimnasio baten, Grosen, eta hoen gaude, ensaiatzen eta dena Grosen, Ulian, Manteo Polikirol legien. Vale. Zenbat lagun biltzen zeateo, zenbat jende zaudete? Orain konpainiak 13 pertsona. 13 pertsona, baina urtetan zehar jende mordoa pasako zan, ez da? Bai, geretatik, jakin berda, denbora asko daukagula, eta jende asko implikazioa ere, eta karo, ensaioak dira, landu behar da, aktuazioetan jun behar dira, eta kompromisoak behar da. Eta, jende asko pasada, oain adibidez dauen batzuk, igual, 30 urte dara matea, ziginenetik. Zidatik. Bai, eta igual, denbora gutxena dara manan, igual, aitorri izango da, igual, 17 urte. Osea, zaudeteo, ja... Talde sendo bat, ez da? Denbora pila baso aztela. Sendoa, produzioa potenteak, eta, gustora oain lortu ditugun gauzak, ez? Ona, Jesus. Jesus, hemen itzein da, ini behar dugu pizkat, bai. Zuritu, inbiar diazu hor, konzentrazio izemen, eta... Eta zein da inditu zuen ekitaldiak, edo ze motatako ikuskizunak burutu dituzuen? Zehazki ez daki, baina igual ia 300 ekitaldi egin ditugu. 300? Bai, eta 25 produkzio ere, bai. Leku askotan dantzatu dugu,
hemen Euskal Herria leku guztitan, adibidez, aurten, ez dakite, 20 bat ekitaldi eduki ditugu, eta hori da gure helburua. Erakustea jendeari ze kapazidade dauzkaten pertsona hauek lan egokia egiten dutenean. Eta ilusioz, maitasunez, eta guk erakusten dugu, eszenaioan, zuzenean, askotan, eta hori da oso importantea, jendeak ikusi dezatela ze kapazia daukaten pertsona hauek. Ze ona, zorionak eta beharra lan egiten izatena. Bueno, eta zein izan zan goratze, altzea lehendabiziko ikuskizuna emantzen duten adibidez? Ikuskizuna lehendabizikoa usten ezala 2000an egin gendun kursalean, ospatzezan atzegik, ez dakit 20 urte, egiten zituzten, eta ekitalian horra ziginen. Guretzako, bildurra, zenaioa, nola erantzuten zuten dantzariak, karo, 800 o 1000 pertsona naurian, eta bueno, kuriosia da, dantzari hauek, jende gehiokin, gora gotortzen dira. Hasi egiten dira. Guk kontrakoa geha, ikusten zema doi, jende askota. Guxi meltzen. Hori da, hasi egiten dira. Kuriosoa da, Ze ona. Eta, adibidez, dantza erakusteko garen o dantza elkartean, zein da? Zu hor zuzendari zean, baina tokatzen zaizu behi erakusteare, bai, erote zea hor ekitaldiak prestatzen, edo zein da zure eginkizuna? Ni naiz produze lanak egiten ditutenak, ez da? Diru asuntuak, subentzioak, kontaktuak, gauza eran. Niri guzti izan erantzuten arrebez. Zuk zer ez dezu egiten. Terrixa da, orduan, nik ez dut egiten. Ez dantzatu, ez dantzatu, ez koreografatu, eta beste guztia bai. Eta beste dantzatu eta koreografiak eta erakosti hori zera, emaztian lana orduan? Emaztea, Isabel Berdini, beha izan da, azizuna, proiektu eramaten duna aurrera, hori, berak, da, honen... Artifizia esatean, ez da? Hori da. Vale, orduan zuri bultzatu zaitu hor buru belarrire bai bertan egotia. Pareja izateak zer den, ez da? Gauza hona eta txarrak eta kasuntan hona. Eta oso gustora, Eta Jesus, aurten Isabaleri eman diote urrezko danborra, ez da? Bai, Donostiko udaletxeak. Eta oso kontentu, noski, udaletxeak baloratzea, rekonozitzea, eta bultzada handi bat ematea, Berdini dantzatalari, bere proiektuari oso importante izan da, guretzako. Eta Isabel eta denontzako. Bai, beti lanan berdin jarraituko zuen paino, beti olako gauzatxoak, bultzada bat ematen ditu, ez da? Eta gehienez, ezagutu, Euskal Herri mailan, Isabelen berdin dantzaren proiektua zen. Proiektua eta egiten zuen lanak eta nola zabeten buru belarri hor beti. Hori da. Subentzioak eskatzen da, ona zehazu, errez lortzen dituzu, edo kosta egiten da? Kosta egiten da, baina errexagore bai, Bai, Karo, ja jendeak hilo ezagutzen du, telebistan agertzen gea, berriro, importante, holako ekitaiak oso importante. Danetik inbiar da bizitza ontan, Hombre. Botan, hemen eitzait etortzen ezer, garo, etxeidean eseita gauzak ez etortzen askotan, ez da? Moitu inbiar da. Eta, baitugu proiektu politak, uste, 2025erako, eta ondo ateratzen badia, potentiak izan izakete. Potentiak, ze ona. Oantxe ze ikuskizunekin zaudete esku hartian? Guain datorren astean daukagu San Sebastian Festival, egiten dugu pasarela bat, dantza egiten dugu pasarela de moda, eta guk dantza egiten dugu, eta dantzariak egiten dute desfilatu. Eta erakusten dugu, ekitaldi hortan, Alex Vallejon joiak eramaten ditugu. Ez da, jantziak ere bai, baina joiak eramaten ditugu. Bitxile guztiak, Bai. Eta egiten dugu Sant Telmon, kriptan. Eta ekitaldia oso importante da, guretzako, karo, eta 300 pertsona daude modan arloan, munduan, eta importantea, gaina dantzaria sentitzen dira modeloak dirala. Pasarela egiten dute. Bere joiakin, erakusten, nola egite, eta dantzan ere bai. Oso importantea da. Arrotasuna eta nola sentitzuten dantzari guztiak, importantea da.
Bai, oso garrantzitsua egiten izatena, ze ona. Eta gainea hori da, gauza hauek sortzen da laguntzen da horre oten buru belarri, azkenian ez da kai aukerako lako gauza gehiagi egiteko, ez da? Bai. Ondo, zuri, desfilatzea zaitzutuko gaur, esan dizut, nik ez da dantza, ez da koreografia. Garbi utziezu, azparen nahi nun galdetu. Bueno, nola zehoz horrekin? Nik ez dakit, ondo dagoen, oso ondo, guain laukitxotanin, eta esnetan jarriko dugu egosten. Oso ondo. Nik ez, lau? Bai, laukitxotanin. Bertu nabazu hori berta sakarrontzira bota, hor, organikoa, eta ni ere ikusi zuen, barazki guztiak ia txikitu ditut, aragia txikitzen nahi naiz, eta hemen ontzen utziko dugu. Bago atxerrek itxarraka. Ondo. Eta esan dezu ja, hogeita urte. Bueno, 30 urte elkarrekin zaudeten, baina dantza taldeare, bai, ez da? Bai, proiektu 30 urtea zirela. Eta, bueno, dantza... Bikotiak hartu zizun pixka laneako orduan, Mateo? Bate hasi zan, Zuzerlan bikote eukitzea, ez? Azkenian implikazioa dena da. Dena. Bueno, eta guantxe eskuartian, orduan, ze ekitaldikin zabiltzate? Guain urtea bukatzeko, uste aurte eukiditugula 24. 24 ekitaldi. Bai, gijungera... Asteburu bat bai, ez bestia, ja okupatuta kasu, ez da? Illa, gainen zaiak egin berdira, da gauza asko. Ditugu hain desfilea esan detena, Kiroleko gala, diputazioak antolatzen duena, kulturako diputazioak, eta beti gurekin kontatzen dute, eta gure gustora gaude, eta galan, Kiroleko galan ere agertuko gera. Aurten ere bai. Uste zortzute gara magula ja gala hortan. Bai. Hori, eta gero, abenduan 3an, Sala Klub, Vitoria Eugenian, urtero egiten dugu uste, eta 15 urte hola dara magula, egiten dugu ekitaldia, nola, abenduan 3an, elkartzen dian, desgaitasunaren eguna, nola den, eta euskaren eguna, elkartzen dugu, egun hortan, dantza bat egiten, dantzaldia egiten dugu, eta ere berdini sariak ere ematen ditugu. Eta hor, jende asko pasada. Berdini sariak, zertan datza berdini sariak? Saria ematen dugu desgaitasuna eta euskaren alde lan egiten duten taldei. Elkartei, o taldei, o pertsonalkire bai norbaitea elzaio eman? Baita eman izan dugu, eta bueno, guretzako egun polita da, gure eguna da ere, bai? Desgaitasuna, esaten da, Dia Mundial de la Discapacidad, mundiala da eguna, eta orduan hor, eta beti urtero, Donosti Kulturakin, harremana daukagu ona, eta abenduan 3, bai. Donosti Kulturako jendeakin buste asko dara magu, relazionakin, beti laguntzen, eta aurten ere egin dugu, ospatu dugu, 30 urte, Vitoria Eugenian, Sala Handian, a tope, eta oso gustora ekitaldiak. Aurten gainea urte hurrenak izatozte, eta topere beliko zeate. Eta izan ginen, danborra aurrezkoa, Mutizuen Isabeli, eta urrengo gunean, 30 urteak ospatzen genitun Vitoria Eugenian. Izan zan, potentea, hilebete idea, tope gauza asko, lotu ber, eta, bueno, gustora. Posten gaitu, Jesus. Bueno, lagunak, hemen txe, lehen da beziko urratzak, eman dugu gontzen, da ikusiko zuen, hau, hobeto izatea, filmakin itxi, eta otaper baten, eta egun batetik bestea, ozgailuan komen izatea, Eta ikusiko zuen, erakutziko izuet, ze gertatzean egun batetik bestea, ozgailuan neukita. Hemen txe galbestia, ikusiko zuen, nola ja barazki guztia odola hartzen duen, aragi guztia ja onduta daun, da betu zukuak ze fundamentu dakan. Hemen dikan gero aragilateako deu, aragila prejitu, geho barazkik, geho dana elkartu. Eta hau, bihar prestatu beharko dugu. Ozgailuan jarriko dugu, eta biharko prest. Eta hau dena martxan dakagunez, jungo geha, upategi bat ikustea. Zehazki Arabar Errioxara, eta ikusiko zuen, ze ardu beharrak, dazkain. Guazen ikustea. Kaixo! Julen eta Esti gara, Eskuernagan gaude, gure maastietan, eta gaur Kandido Besa upategia erakutsiko dizuegu. Maastiaren historiarekin nire birraiton hasi zen, bera 1900 dalaukoa da, eta gutxi gora bera
momentu horretan etxe denek zeukaten maastitxo bat, zereala, animaliak etxean, pixka bat autosufizientzia bakoitzak etxerako guztia eukitzeko. Gero ja, 1970 hamarkadan, nire aitona sartu zen pixkat bere aitarekin, nire aitona Kandido, eta hasi zen pixka bat guztia maasti bihurtzen. Eta mekanizazioa sartzen, produktu kimikoak, abono inorganikoak, 1970 urtetik aurrera, gutxi gora bera, ja, garrafoietan bere ardoa saltzen hasi zen, eta ez granelean bodegandietara aurretik egiten zuten moduan, botillaratzen ere hasi ginen, etiketa jartzen, eta guzti hori. Eta gero, 1980ko hamarkadan, 81an uste dut, nire gurasoak etorri ziren Eskuernagara lanera, eta ikusi zuten lurrak hondatzen ari ginela, eta hori modu baten edo bestean aldatu behar zutela. Nire aitonarekin eukizituzten urte batzutako burrukak, baina 2000 urtean gutxi gora bera, hasi ginen ja lur bat ekologiko moduan lantzen. Eta aitonak ikusi zuenean, ostia, hau betidanik egin duguna da, eta mahatxak kalitate honekoak ateratzen dira, ondo ateratzen dira, lurra zaintzen ari gara, gutxinaka, hasi ginen lur guztiak ekologikoan sartzen. 2014an, ni bodegako 4. generazioa eta Oskar, nire oso lagun bat, etorri ginen bodegara lanera. Eta ordutik ja, maasti guztiak ekologikoan lantzen ditugu, eta pausu bat gehiago ematen ari gara, eta agrikultura regeneratiboa lantzen dugu, kubierta vegetalak erabiltzen ditugu, erlauntzak dauzkagu, eta pixka bat bai lurrak eta bai gure ingurua zaintzen saiatzen gara. Bodegan lana dena eskuz eta tradizionalki egiten dugu, oraindik oinez zapaltzen jarraitzen dugu, nahiago dulako elaborazioan ardoak banantzeko modu hori eta modu tradizionalean ere egiten jarraitzeko. Eta ardo txikiak prentsa txikitxo batekin prentsatzen ditugu, gehien bat eskuzko lana da eta nire aitonak eta berraitonak egiten zuten lan berdina, pixkat teknologia berritxoagoekin, baina bai, lan berdinak egiten ditugu. 8 hektarea terdi maasti lur ditugu. Eta gehien bat, 80% edo esango nuke, tempranillo mahats beltza dela. Falta den gehiengoa, biura mahats txuria da dugu. Eta badaukagu mahasti txiki-txikitxo bat garnatxoa dena, eta beste mahasti txiki-txiki bat orain landatu duguna, beste ardo mota desberdin bat egiteko malbasia, hemen rojala deitzen diogu. Oraintxe bertan gauden mahastian, justo honek ia 100 urte ditu, nire birraitonaren ziren mahastietako bat da, eta ikusten dugun moduan baso forman podatuta dago, eta tempranillo mahatxadua. Badauzkagu zepa solte batzuk, biura, mahatxuria eta malbasia ere, ze lehen horrela landatzen zen, mahasti berdinean lur pobreenak zeuden lekuan, mahatxuria landatzen zen, eta beste lur honenetan mahats beltza. Hemen daukagu adibidez, biura mahatxondo bat, tempranillo mahats askoren tartean. Mahatxondo txuria askoz ere gogorragoa da mahatxondo beltza baino, eta horregatik landatzen da lur pobreetan. Beste teknika batzuk ere lantzen ditugu, enparrauean landatua, eta hori gehien bat egin zen mekanizazioarentzako eta traktoreek lana askoz ere erraxago egiteko. Guri, pertsonalki, askoz ere gehiago gustatzen zaigu baso formakuntza. Momentu honetan usta garaien gaude, urteko momentu zaileenetako bat, momentu zoriontsuenetako bat ere, ze gure urteko lan guztia momentu honetan ikusten da, hartzen da, eta egia esan aurtengo guztarekin ez gaude oso pozik. Badaramatzagu urte batzuk atzera ja, sikateak ez duela lur bat ondo lantzen uzten. Eta dauzkagun beste desastre meteorologiko guztiekin ere, izotzak ere eman zigun pixka bat, beste larria jausten da,
bestela 100 litroko eurite bat erortzen da eta lurrak eramaten ditu, oso zaila da oraingo meteorologiarekin lan egitea edo horren kontra egitea. Hala eta ere, naiz eta mahats gutxiago eduki oso kalitate honeko mahatsa daukagu eta horrekin bai pozik egon behar garela. Seguro ardo onak ekoitziko ditugula. Beno, bodegaren historia erakutsi dizuet, mahastiak ere ikusi dituzue, orain amak erakutsiko dizkizue gure ardo desberdinak. Julen, eharra historia, ze mahasti polita dakazuen, eta irrikitan gaude, gero zure ama esautu, eta ardok dastatzeko. Besarka da handi bat, eta gurian jarraitu behar dugu. Hemen txibili naiz ni topatzen, aragilea, atea detia dana, bat hemen ikustez beste bat, ikusiko dugu, tengo duna lehendabezi, markatu aragilea ondo, oliotan, energia emango jo hemen, eta bukatu beharrezu mostia. Txikiago. Bai, pare, hola eskarrago egosiko zaigu. Erdila gero. Bai, erdila hola ordenetan eta hola eskarrago egosiko zaigu. Eta gero patatabaki berdinein, bale? Zuritu eta laukitxotan in. Hemen olio txorrota botakoet, eta martxan jarraituko dugu. Bueno, Jesus, eta zeintzu dira berdini dantzataldiak dazkan helburuak? Helburua da jendeak ezagutzea, pertsonaren kapazitateak, ze kapazitateak esten, lana egokia egiten denean, eta bisibilizazioa, jendea ikusi dezatela. Behai gozatzeko bai, baina gero bai jendia kontzientziatzeko, ez da? Eta erakustea sozietateai zer egin dezaketen nolako pertsonak. Eta, Jesus, jendian jarrera aldatzen nahi da? Ikusten dezue badakala oihartzuna egiten dezuenak? 30 urte hauetan asko eta asko aldatu da. Asko, Bai, eta 30 marratzea, guaindik eta, ja zezanik ez, jendea etzun ez da ateatzen etxetikan, ez da? Ez, itxenuk zituzten iskutatuta. Zemara, iskutatuta, lotzagatik, edo, auskal, denetatik. Gaur egunean kontrakoa da. Kontrakoa, jendeak ja normalizazioa, horiak helburua normalizatu, pertsona hauek ikastoletan, lanean, kirolan, kultura mailan, egotea, normala, hortan da, gure helburua hori. Baina usten dezu egon digane, falta zaigula pixkat, ez da? Beti da gaude pixkalenokua eta junbergea... Hori da, eta guretzako zunportean dentzaldi bakoitza, jende ikusten duenean, persona hauek dantzan orduan mentalia aldatu egiten dute. Eta gaina zaten dute, baina ze dantza maila daukaten, ze sensibilizazio, eta horregatik guretzako oso importantea da, dantzaldiak egitea, jendeak ikustea, edo zenekuan, telebistan edo zen lekutan, jendea erakusteko ze kapaz da duen. Eta hori da gure helburua. Eta zein izatea hor oztopoik haundilena? Patata, hau botako dugu eta gero patata botako dugu. Nik bai. Bai, hau ja egostea. Hau zuritu, bale. Bai, eta guen patatakin berdina. Zein izatea topatzen dezuen oztopoik haundilena hor? Ez jakina. Jakina. Hori da, jendeak ez daki, eta uste dute, bek, raroa, desgaitasuna, baina gaur egunean, jendeak ezagutzen dituztenean, mentalia iriki egiten da. Hortan gaude, jendeak ikusi dezatela. Dudi gabe. Eitu, guko obradorea detortzen zaigu, noiz behikan hor, hola bere ikasketakin dituna, eta tortzen da praktzik ez da. Eta nik esaten, dia obradoreko alaienak. Alaienak dia, benetan, beti pozik, beti alai, humoretsu, beti hor daude, topera, dana ematen du egia zan. Hori gabe, bai. Bueno, eta, haune guztiakin batera, gauza gehiago egiten dituzu dantza konpainian. Ekitaldiak, normalean, denetatik, lehen zen dugu, desfile moda, edo igual omenaldi bat egiten dela norbaetei, edo, leku askotan, egiten dugu, telebiztan ere bai, adibidez, egon ginean ere bai, bi batzuek saioan, urte zarretan, botatzen duen bideoa, urte zarretakua, botatzen dena, han ere dantzatu genuen, eta gauzek oso garrantzitsua dira. Bueno, eta guain, urtea amaitu artean, nondik noa ebiliko zeate? Aurten esan du leno, asko egin dugula, eta hain bukatzeko, pizka gutxizio. Importantena, igual, abenduak iruan, klub aretoan, Bitore Eugenian, daukagun ekitaldia, geho, Kiroleko galan, diputazioak antolatzen duena,
Han ere izango geran, hori Irunen izango da, eta lehen zaiten bezala desfile modelo sortan ere bai, eta gutxora horrekin ja bukatzen dugu. Beste pare bat daude itxi gabe, ezen dut esan, baina, bueno, gutxora hola, baina urten izan da Kristobal movida, gora, bera, herri askotan. Bat urtetxo azkar beha llego, gaztetxuak dia, bueno, esan dezu batzuk dijoaztela urte mordoa, ez dia inumeak izango ja, ez da? Batek nekaneitu 42 urte. 43. Eta, kalo, 30 urte proiektuan hasieratik, argazia ditugu, txiki bazan. Eta, geho, bueno, eta, bueno, denak, gaztenak dela 24 urteen bat, hortikan gora denak. Así umiak ez dira. Beha jeks esatizue, Jesus, jarri dia zuia beste lan bat, beste azte buru bat, gaur jai eman diguko, beha betik griñakin daude, gehiago eta gehiago nahi dute. Gehiago eta gehiago, aquí gehiago, venga noa jungo gehan, tal, beti, beraik eskatzen, eta lehen osan dakoa, gero eta jende gehiago ikusi, hori da. Plaza gizonak dira, ez da? Hori da. Ze ona. Hori da, helburua, eta, bueno, hola jarraitzen dugu, eta gustora. Eta, Jesus, ensaioak zizaten dira. Jarritan, hastian behin, 2, 3, zenbat bier? Normalian gutxienez 2. Eta segun ze ekitaldi daukagun, 3 eta 4, azkenetan, azte bukaretan ere bai, gauza berriak egiten, eta, bueno, lantzen dugu, hori, behar den ensaioak egiten ditugu. Udalan pixka gelditu, bueno, abuztan egin gendun, txistulari alardean, konstituzioen palentzan egiten den horre egon ginen, eta kriston arrakazta, dana tope, kriston txaloak, eta, bueno, holako gauzatan, telebistan ere bai bota zen, eta importante hori da, jenek ikustea. Ona. Bueno, eta hau zure ogibidia da, edo Andrei laguntzeko egiten dezu, o nola dijo esto? Voluntarioa, gea. Voluntarioa. Bai, guk egiten duna da, ni naiz karateko irakaslea. Karateko irakaslea. Eta Isabel Berdine da, dantzako irakaslea bai, dantza kontemporanea. Eta, bueno, hortaz bizigea. Gero ditugu laguntzaileak ere bai, bakoitza bere lana daukatenak ere bai. Eta dantzariak ere bai, danak bere lana daukate. Batek lana egiten du Victoria Eugenian, adibidez, bestiak La Perlan, bestiak pelukiri batean, eta, bueno, danak kokatuta... Hemen laguntzeko zaudete, eta zuen ogibidea dakazu, eta hemen zaudete... Bai. Una. Ze gauza hona egiten jendiak, egia esan, zue bezalako jende gehiago bihar dugu. Katzu zamar. Bueno, hemen txe, barazkik, goxatu ditugu, pixka gehiago goxatu ezkioretzan gaxi hongo, baina bakizue telebistan tita jun bihar gehala. Iten deuna da, ja, aragilare bai goxatuta dukauna barazki gainea bota, bale? Eta hola guztien dio momentu bat isilikan Jesusei, porque bestela ez du patataikan mozten, eta patata moztuin behar ditu gure, bai, bestela baitu hemen, ja. Apio bola egoziko zaigu eta patata gordina. Oso ondo, ezin hobe, bai, bueno, botako deu. Kusiko, gaina patata osoikan botatzen badeu mordo bat arratzen du egozten, baina puisketetan bota ezkeo, 10 minutuan listo dakau. Hemen ingo deuna da ere, bai, beitu, botako deu, hemen, aragi eta barazkitara, hemen dakaun xukuakin, ia estalita gehatu zaite, pixka gehiago botako jotura, baina ez asko, hola, txorrota da txikiba botako jot, estaltzeko, eta ja estalita dazkaula txorrota honekin, gatza bota diot pixkat aragilei prejitzeko garaian. Barazkilei da ez dio bota. Baina geho, ja saltza birrintzen deunian da, dastatuko deu eta puntxuan jarri berbadeu jarriko deu. Orduan, hemen txe, dakauna da, bai patata eta bai apio bola esnetan egozten, hemen txe dakau ja, aragi guztia markatuta eta barazkia ere bai, ingo diona da, itxi, eta egozten jarri, bai, patatak, ur pixka gehiago botako jot. Izne gutxikin dakau igual, da, ur pixka botako jot, estali arte, bale, eta hola, lasaiak egoziko dira, eta danak egoziko dira ondo, goiti beraino. Bale, eta hau dena martxan dakaunez, jungo gea, beste reportei bat ikustea. Ados? Eta noa jungo gea, lehen egon gehan upategi berdina, baina kasu hontan, dastatzea arduak. Ikustea, zen badazkain, eta ze goxua danak. Guazen area. Bueno, hemen dugu gure lan guztien emaitza. 6 ardo mota ekoizten ditugu gaur egun, eta, bueno, gaur 4 aukeratu ditut. Ardo txuria,
biura mahatx varietatearekin egindakoa, urteko ardo gaztea. Eta hau ere gaztea da, urteko ardoa, baina berezia, justu hau da, ardoaren bihotzetik ateratzen duguna, zapaltzetik ateratzen dena, hau da, ardoaren bihotza. Eta bihotzekoa jarri diogu izena. Ardo hau, baina kupelean sartuta, hemen kupelan bukatzen du hartzidura alkoholikoa eta malolatikoa ere bertan egiten du, eta kutxuna ardoa ateratzen dugu. Urtebetez egoten da kupelan eta gero urtebete botilan. Bueno, eta hau da gure azken ardoa eta berezia da. Gure abuela Agustinen mahastirik sarrenetatik ataratako mahatxekin eginda. Oso produzio txikia du, orduan eskuz hartzen dugu, kutxetan ekartzen dugu, eta eskuz aletzen dugu. Gero, kupeletan, kupel berrietan hartzitzen du, eta, hor urte bat, urte terdi kupelan, eta beste pare bat botilan pasatzen du. Amareuna izena jarri diogu, 100 izena nahi genuen agertzea, 100 urte dituelako. Eta Amarauna, Armiamaren sarea, gustatzen zitzaigun, lana egin dugulako, mahatz bilketan lanean ari garen jendearen artean, eta oso giro polita, eta naiz eta astuna izan, ale-sale egin behar izatea, gustora ibiltzen gara. Orduan, danon lana eskertzeko, Amareuna jarri diogu. Eta, berezia da, egia, 19koa da, ardo hau, osea, 5 urte ditu. Mantentzen du ertz gorri granatea, baina ja ari da kolorez aldatzen. Oso fina da, eta oso ongi sartzen da, oso asko betetzen du ahoa, eta oso ondo ensamblatuta dago, bai fruta, gelditzen zaion fruta usaina, eta kupelak ematen dizkion aroma bereziak. Bueno, beltza ikusi dugu, orain txuria ikusiko dugu. Urteko ardo txuri hau biura varietatearekin eginda dago. Kolorea hori argia du, baina jaiotzen denean askoz ere gardenagoa izaten da. Denporarekin oxigenatu egiten da eta kolorea aldatzen joaten da. Oso, afrutatua da, azidet puntutxu bat dauka, eta egia da oso ongi sartzen dela eta errez. Guk gure ardoak Euskal Herrian saltzen ditugu. Baten bat Madrileraino edo Bartzelonaraino joaten da, baina gehienak hemen gure inguruan. Hori da gure filosofia, hori aukeratu dugu, hori erabaki dugu, kilometro zero edo hain modan dagoen gaur egun. Banaketak ere guk egiten ditugu eta iristen gara, uste dugu hori dela gure ardo ekologikoak saltzeko lekua. Eta egia esan da, Euskal Herrian konsumituko balira hemengo ardoak, Arabako Errioxakoak, gureak, agian arazo gutxiago okiko genituzkela. Gure upategiko ateak irekita daude, bizitatu nahi gaituzten guztiontzat. Erakutsiko diegu, zer egiten dugun, eta dastatuko ditugu gure ardoak. Joseba, gu hemen gelditzen gara, Eskuernagan, Arabako Errioxako muinean, Kandido Eza upategian. Ezagutu dituzue gure mahastiak, gure ardoak, eta orain zuek etorri beharko duzue bisitan. Nahi duzuen arte, eskerrik asko eta ondo izan. Agur! Haupa, Kandido Beza upategia, eta nola ez, ama semia. Gogokin ititu zuen gauza eta hola ateatzen dira, holako gauzak, Zuenak ondo indado eta hola ateatzen dira ondo, eta zuenak bai. Bezarka da handi bat, eta jarraitu horrela, hau nahi bultzatzeko ardo pixkate ondo torriko da, ez da? Errezetaiteko bai, eta bultzatzeko ere bai. Bueno, lagunak, mi esker eta jarraitu horrela. Gu hemen ibili geana da, behitu, patatata napiobola atea dugu bertara, eta hoi biharrezuna da, birrindu, gurina botako jozu, eta esne gaina, bale? Bilak dana botako dugu, oso krematu dengo dugu. Eta gero jarraitu. Eta gero eman egurra, bale? Eta nik hemen txe, indetena da, behitu, aragi jatea dugu, hemen txe, horri bili naiz
harrapatzen, da bain ingotena dena birrindu eta iragazi. Ados? Bueno, ekin ingo dio. Lan nahi, gutxi geratzen zaigu, eta bator gaur egun, da bukatu biharreo errezetata. Soinu pixkatingo dugu hain hemen. Bueno, ze usai ateatzean hemen dikan. Horre usai hon ateatzea alda. Bai. Earra ez da. Bueno, birrinduta, eta guain iragaztea. Bueno, Jesus, zein da ibiliziaten hola lekuikan bereziena, esate bateako? Hombre, gure helburua nola dan, jendeak ikustea, telebistan izan da beti garrantzitsuena, ez da, bizibilidadea emateko. Vale. Adibidez, TV-en bi basoekin programan, pare bat alditan, gero izan du Gotalen ere bai, programan, eta kriston arrakastakin. De Dancer, dantzan ere bai, beste txapelketa baten, Espainiako telebistan, eta hola, akitalia importantere izan zen, osforrea junginean, aste bete, dena doain lortu gendun Erasmus bat, eta aste betean egon gina, eta beraiek eletuko gintzian aste betemen Donostian. Inbiri jakin gehatuko zian guen honea sukaldatzea zetertzea erren igual, ez da? Nahiko zuten honea etorri bai sukaldatzea. Bueno, seguro. Baten bat etorriko zan, ez da? Animatuko zan, ez da? Seguro. Ketxizla, horrengo batian ekarri berko zu, baten bat, a ber, etortzean. Nahi dezutenean. Hombre, gu irrikitan. Nola dijoa hori, ondo? Ez da, azkenengo saioa falta zaitu usten dut. Ondo, nik hemen ebai, behitu hemen fibratxoa gatu zaizkidu balazkinak, hau organikoa gota, hau hemen, hone irekin ehar bat eman, ze itxura gaurko errezetak ebai. Hori, eharki ez da, hau listo, hau listo, eta banikoa plateran bila, ber honek blu bat hasi da dantzan. Venga, oso ondo goaz, ezin hobe. Horrei, Jesus, emango izut goiara bat, dastatzeko haber gatza zemuz daun, bale? Normalen patatak eta desinte gatza behar izateo, dastatu haber, bai, noski, dastatu haber puntxua zemuz dakan. Igual xoxito da gota. Pizka xoxito hongoa? Onda. Piperra bai, no? Piperra, venga, pizka botoko jo. Hola, xe. Bale. Bale, ba. Ba, listo, daka borire. Kenduko jo hemendikan. Bale. Haure. Kankateko batzuk eman hemen. Eta haure, listo. Eta bagoaz. Kistuna gelitze hau. Azkenien, nire bai egite duen karrillerak eta pure patata pixkatekin, Gauza, eharra. Gaina pure patata hori deuna krematua, kiston krematua. Eta apio adarrakin. Ez, apio bolakin lagunak. Bale, hola xe jarriko deu. Adibidez. Bale, eta beste goiara bat harrapatukoet. Honek irekin bat eman digu. Beitu, zuek ikusteko nola da hone, Hau hemen jartzen dut. Eta ditu ze xamurra. Hola nion behar du, aragiak isatuta geho. Txalingo eta hoia. Ingo duguna da hemen jarri. Busketa batzuk. Bale. Zezuk aldatzen dezu, hola, egun berezitan, o dantzaldi bat agero, zeskatzen dizu hor dantzariak? Normalean, txara juten geha ja nekatuta, bai. Baina, bueno, egiten ditugu. Egiten dituzue baskari batzuk, edo merendola da honian, ose jaten dezue. Eta lehenago ere, bai, pixka merindatu, karo, igual juten geha 3-4 ordu lehenago, ensaioak egin, pixka jan, zozer, eta, karo, ezin da jun dantza egitea, tripa beteta, ez? Ez, eta dantzari horiek zaindu behar diare, bai, ez dakit, elikadura ere bai zaindu behar izaten dute, ni edo... Bueno, bai, direta egan daude, baina, bai, zaitzen. Zaitzen dira. Bai. Eta gaina ordu beteko ekitaldia egiten du, dantzalea, eta orduan... Indartxu, egon behar zea. Hombre. Bai, dantzan azte zea eta zeitua nekatze zea. Bueno, launak, ikusi zuen, hau hemen perexil pixkatekin, eharrein deu, puretxua, oreina gixauta, eta... Fenomeno bat gure onduan. Mil esker, Jesus. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Jarraitu horrela, eta zuetako dantzarien bat ikusten nahi badare bai. Zuenien etorrinekin zerbait koxinatzea. Agur lagunak. Agur.